Ongi etorri txorien sasoi honean saiora. San Juan bezpera. Txingarrak piztear. Zigor, zego gotxu? Baina holako misterio eman diozu, eneki San Juana hola da, salto iteko prez, gaur. Bai, urtero nire tokatzen zait eta... Urtene, zaite... Salto itea edo zue piztea? Zue montatzea, zue piztea, salto itea, gero, azkenian ni bukatzen dut txorrixo guztik eta erretzen bestela gure ume danak ordinik jango lukete. Ba, hoxe, eta gero ura jasotzea, ze, klaro, usten baduzu hor, akabo. Eta bihurrikerik ere bai, une potok espraienak eta BUMBA! Zeletxek ematen ikusten, da, klaro, erreka ondon bizigan ez da, uolgedek egoten dienen ura beteta daukau. Olakotan damu izaten naiz izpidea mateatik, baina tira, gaurko egunerako proposamena, barazki bizkea. Honako, bizkea izatez otarrainska edo marisko, itxaskikin indako krema bat izaten da, baina guk barazkikin ingo du vegetariano itxura emanez. Vegetarianoa gehien bat hemen esne gaina daukagulako, baina zuek nahi baduzue koko edari bat edo beste edozein edari vegetalakinin, aurrera eta veganoa dezakezue. Beraz, ikusten duzuen bezala oso errez eta sotila da, ez ditu aparteko osagai ez ezagunik, eta koloretsua ingo dugu. Hortarako hemen alde batetik pipermorro txarra badaukegu, olako handiz baldin bakozue bi jarri. Batata, boniatoa, bi baratxuri, bi azenario, txiribia sartu nahi nion ez eta aurkitzu. Baina tira horrek oso puntu bat emango dio. Batatak ere. Eta tipula. Guzti hau nola ingo den labean. Hau izango da bere sekretu nagusiena. Bestela heltzean indezakezu, baina nik uste ematen diola beste puntu bat. Eta egia esan txingarrakin itea edo txingarretan itea da iradokizunik politena. Baina guk hemen txorienen ez deu zuri piztu, aurtengo denboraldin, naiz eta gaur San Juan bezpera izan, holaxe pasabarko deu. Provokatzen nahi da, Alez, jun gauzaketzen parrian. Jun gauzaketzen, eguraldia laguntzen badu, etorren aztean ataingo duta. Aberregi eden ba. Bizkarekin jarraituz, barazkiak behin aurkeztuta prozeduran parte bat behintzat labean indakoa izango da, eta bestea, salda batekin edo, ingo deuna da, gero, elkartu. Labean indakoa labean ingo deu, hori pure bat ingo deu, edo birrindu ingo deu, eta gero barazki salda badaukegu, edo oiasko saldakin ja ez litzateke vegetariano o vegano izango, edo bestela izaten din honako itxaski salda prestatutako hauekin. Bai. Listo, azkar baten da merke asko. Ingo dituna da elkartu. Eta ikusiko duzue azkar baten nola iten den. Gutxi gora, azkarra edo, bai. Ordutxo eta 10 minutun edo inda dau gehien bat pipermorroan gati, bai? Orduni, barazkikin hasiko nahi zuritzen lasai lehenengo eta behin pipermorroa denez denbora gehien behar duna, hau, olioakin margotuko du eta labean sartuko du. Labea 180 gradutan berotzen goitik eta behitik. Behin sartutakoan, 10 minutu, 15 minutura, buelta eman bertzaio. Buelta eta buelta. Bueltak eman bitarten ikusiko duzue barazkik ere hemen nola banatuko ditun eta azkenen elkarrekin ingo den gosketa guzia, bai? Hala ba? Zuk esan duzu sotila eta, baina, hau, zuk inbar duzuna. Ze berez hor badao, Frantziako 17. mendeko liburu batean, esaten zuena, hau, zela bakarrik jauntxuen janaria, ero krema batero, osagai pila bat zeuskalako. Eta hortik asmatu zuten demi bizkea. Dala, bizkea erdia, eta eramaten zuela, bestearen bizkearen osagai erdiak. Baina, zuk esan bezala, hau bizke izena teoria bi daude. Bat da, bizkaiti datorrela. Euskal Herritik, lehen bizkaiero deitzen zitzaion bizkaiko tarteari, Euskal Herritik etortzen zanai, orduan jatorrian agian Euskal Herritik datorren sopa bat izan daiteke, eta gero bizke da esan daiteke bi aldiz erregozitako, bi aldiz erretakotik datorrela. Osagai asko zeuskenez dena batera ezin zielain eta bi aldiz egosi behar izaten ziela, eta horti beste teoria batek esaten du, frantzesetik hartutakoa, baina bi aldiz egin behar dalakoa. Hainbat osagaiekin egindakoa daude, arkumeakin da hori, baina ezagunena eta gaur egun Frantzian bizke hartzen dute jatorriz, erabiltzen dienak itxaski baten burua, ero
ero ezurdurak eta erabiltzen dira. Gure betiko arrain sopa, holako zerbait izango zen bizkea, ez? Eta hor, ezagunena normal izaten die, otarrizkan ez, parkatu, langostana eta bakantoana. Baina, bueno, beti bezala, eta gaur egun hori da guna, ez? Gu beti esaten duena. Gero eta bersio gehiago, gero eta gozatzeko aukera gehiago. Eta gauza gehiago ezberdina sartzeko. Bueno, egia esan, hau sotila, bai, eta vegetarianoa edo veganoa bezala aurkeztu du, baina, kontxo, izaten da, azido urikoa, hortxe, eta itxaskik, eta hau da zuen errezeta, gorde favorez, ez da, inbidi pixkat izango besteak, baina, bota. Gaur gauean, gero iluntzan, jentia jan behar dituen, irugia, txoixo, eta, gaur saltxitxa berz hartzen jutxin. Gure garaian badek txorizua, irugiarra eta besterik etzan jaten. Patata tortilla matera maten duen, eta hoxe txitxiburduntzian erreta oitxura. Baina gaur hori saltxitxak eta ere ikusten die, eta ederrazkoa daude. Orduan, gaur gauean hori ingo dut, eta bihar bizke, zure bizke, barazki bizkea. Beti biharko, bihar San Juanen potzoloa izan da. Favorez, Hernanin Tolosan da gainontzeko tokitan izango, Azer izan zan eta ze oroitzapenak. Niak idan bat gaur guztu dengo da. Gure txeko zorgina. Hoxe esan da, errezeta honen ninguna, ez da, zerbait gehiago kontatzeko ere jaionen? Ni nire partetik behintzatez, hemen iradokizun bezala gu nahiko light ingo deu, eta gero aurkezpen gisa edo aurkezteko ez, behin katilun zerbitzatutakoan, onako kostroitxo batzu botako dizkiogu, tipulin pixkat, eta hemen daukegu esnegaina. Bestela beste aukera paregabeko bat eta oso goxoa gelditzen dena da, kontrastea iteko onako alioli bat. Izan datxike gaina, laktonesa edo inda ez, baratxuri pixkatekin, hori erdin bota, eta zoazena hartzen, bitatik... Eta sopan, Sopan enuke betu, baina gure etxean beti fideua daiten dugunean, eta gure etxeko txikiak ez dut egin alioli estilo zigor ez da pixkat, berakatz atalbarik bat botatzen dira. Baina entrenatzen nahi die, zigor nik hau zapaia lantzen etxean lantzen nahi gara. Eta txorixua eta gero eta, lehen holan pixka pikantea, pikantea ez da izan, lehen bikotean osaban etxera joan ginen, da haren etxean txorixua normalian. Pikatu egin da, pikatu, baina, txak, beste bat. Pikatu, beste bat, txak, gero hogi muturre ikoska egin, da... Gegoizeko ordu bitan arrantzaka. Ke ba? Ez. Arrantza baten. Ez. Hori bai, gero, aita komunean jonda pikatu egin dila, epurdik. Normala, ikasiko du, Hola, ikasten da. Hau da gordin itzeikia. Zigorrek ez dauke filtrei benetan. Euskal Herriko hornitzaiek. Zein ezaio bakartatu hori, jaione. Berdin dio zulo ondixogo bat ere filtro bat, ekarri, favorez, Miramon pasea alekoa, 172 Donostia, favorez. Filtro bat gure lankideantzako. Hori etxean pasa duzu eta ezagutu duzu ezuek. Mala da, baina, egun pikante jaten duenak, hori behartatzen. Sopa honek, ez dakit, zandako Euskal Herritik ero atea zan ero ez, baina, itxasoarekin lotura izani, zior, mundura zabalduko zala, ez? Itxasoarekin lotura dugan guztiak bezala. Eta hor, gure kultura ere, Euskal kultura, munduan zehar zabaldu da, eta, tartean, ternuara eta juten ginenean eta juten gineneko garaietakoak, han badaude tokiak non oraindik, ikurrina, hango banderan baten eta hango iskutuen baten ikurrinan astarnak eta dauzkaten eta ikurrina ikusgai dago. Sanpiak eta Mikeleune uarteetan zehazki dauzkate hoiek eta hango eskutuak eta irudia hor daukazue, itxasontzia, ikurrina eta gainerakoak. Horrek guk esportatutakoak hemendik. Jak, burrukan, batatarekin. Baina, hemen ikuste txorieneko ikuslek badakiela, etxe mazaudete indarraiteko beti trapu batekin. Mesedez. Eta esko hemen gainean beste batekin, ez. Labanak apurtitzen die, sensibilitatea daukate, kontu zibili. Eta gure atzak sensibilitatea handigoa daukie. Bai. Eta batata, egia da garai bat, oindala urte batzuk ezean ikusten, gaur egun ia oso ohikoa da leku gehienetan
ikustea, eta, bueno, hainbat eta hainbat errezeta txorienen askotan erabili dugu, badakigu kolorez berdinetakoa daudela, badakigu euneko 60 ura dela, bestea hidratoak direla, gozo puntua daukala, kirolarentzako ona dela, segun nola kozinatzen du, kaloria gutxi dauzkala, eta temperatura basuan iten baduzue, hobeto labean prestatu alda egozi eta purean patata frejitu bat izango bazien moduan. Beraz, erabilizazue patata interesgarria da, eta goxua da. Goxua, bizentzuten gaina, goxoa, eta espadu zein espatu, badauka ikutu dultze hori, ez? Oida, guk probatu dugu oain, guretzako oain nahi da ezaguna izaten, baina razionamentue jasotzen zuen oik, ongi askidaki eta lepoaino betezien. Hori zenba gauzakin, gehatu da, entzuten duzuna, guk lehen hori oparitu iten ziguten, ez da izan, gero, ez da, gehiegi konsumitzetik, ero aspertuta jendetik erdi desagertu bezala, eta oin, zenba gauza bueltatzen ari dira, eta jende, taluagatik, gu talua zenba jan izan ditugun ez da izan, gaur ego ja, ez da, folkloriko bilakatu den hortan, edo zaie, salbado, askotan igual dietan edo, eta hori azindari ematen zaio, baina, bueno, jangarri da. Ogikien ekarri Laureanok ekarri zizkion historiak. Lehen, ogia zeintzan ona, txurie, hori zan, altzala, dirua eukiten mazenun, zuria jaten zen duen. Bestia, integrala hori zan, eta gaur egun, kontrakora, alderantzizkoaz. Bueno, Belexen izango da pipermorroari buelta emateko momentue, eta bitarte hortan ikusiko duzen bezala alde batetik tipula laurdenetan moztuta daukegu, eta baratxuri bertan, azenariozatik, eta batata bertan. Hau ondo ingo du, gatzapur bat, olioa, txorrota da bat, hortxe, bataiatu esaten dena, Bai, ezkenin barazki krema jan behar du, garbia da. Piperbeltz pixkat, eta guain espezia botako dizkegu. Zuek nahi baduzu espeziak freskoan bota erromeroa, salbia nahi duzuna. Nire aukera izan da kasu honetan, saltzen da, edo merkatun badagoela nasketa bat, lehorren eta proventzala. Orduan, denetatik dauke oreganoa, mejorana, eta bar, barrura. Eta piper hauts gozoa. Ketua ez dut bilatu, honi oso ongi etorriko litzaioke ketua, baina ez dut aurkitu, beraz, etxen da ona. Zokok eta bazterrak arakatu, eta hoxe bera. Jak. Erokeiako olio ketua, erabili. Erra. Beste aukera bat. Hori ondo nazi, eta hori gero piperran ondora, ez? Bai, zu hor izketa gaiekin zagoen bitarte, nik... Ikurriñan kontuakin eta eginen, da, ofizial moduan oin agertzen da iparraldea. Iparraldera joaten bagara oin, auto berriek eta beraien matrikulan ikurriña daukate. Eta hori bada zerbait ofiziala hor. Gero badago hor estatu batuetan Johnson konderrian, hor Wyomingen, badago Johnson Country, han ere ikurriña badaukate. Eta gero nola ez, zenbat aldiz entzun duen, Idaho, Idaho estatu batuetan ere, Euskal Herriakin lotura handia dauka, hainbat Euskal Herriak hainbat pertsona juntzien ara lanean hartzei moduan da, eta han, Euskal Herritik kanpo dagoen ikastola bakarra, Idaho nomen dago. Idaho, Gura ikan eta nean aia honzien 87an han. Inzan lehengotako Euskal Jaialdia oin gaur egon nik ospetsua dira, harri jasotzailea, bertsolariak eta hori piloa juten dira, eta urte hartan, 87an, aitak juzan anaiakin, aitak kasetari moduan, eta Peruren eta beraiekin juntzien, eta gero eskolarik, eta hortik aurrera, urtero iten dala, ez? Idahoko jaialdia, urtero ez dakit, ero bi urterik behin, ero, baina, han nahi eta nahi ez, joan beharreko, egun bada. Euskalduna bintzat, batzen dituena, eta handaukate, euskal dantzak erakusten dituzte, gure kulturan da gauza pila bat, eta euskaltegiak, eta, niko mantentzen dutela gure kultura. Diaspora ongi errotuta. Ope. Oso ongi. Center. Barrura. Zentroan.
Bueno, oain momentu hontan labean sartuko du eta 50 minutuko egosketa bat emango diogu. Programazio hori izango du. Bien bitarte hortan, gure batata bigunduko da, azenarioa berdin, tipula ere gorritzen joango da. Tipula komeni da, honako pipermorroari buelta ematen zaion bakoitzen askatzea. Bere deruzak askatzen joatea, ze hau bai bada honi ere kostatzen zaiola, barruraino sartzea. Orduan, hoxe izango da gure lana, eta nik uste inda da honen bueltatuko behala, ez da zigor? Venga, ni barrura sartzen, no? Oso ondo. Erregabe. Bueno, gure barazkik eginda daude, dagoeneko, eta oztuta ere, bai, komeni da oztea. Piperraren kasuan epeltzea. Nik dagoeneko azala kendu diot. Pixkat minutu batzuk epeltzen utzi eta momentu hori da azala kentzeko. Ez utzi erabat ozten. Eta bero-beroa da honela, betik atera berritan ere ez da komenigarria. Beraz, hau esan da, oain gelditzen zaidana, da barruko haziak kentzea. Eta salda ez bota, salda aprobetxatengo dugu. Bagizu zaiten duen gure lagun handi batek salda horregen? Gurea elkarren hartzen dugu egun lagun bat? Ezautzen du, neria batez ere, baina zuk ere ezautzen zu. Binator maitxeak, bere errezeta bat, bere jatetxean askotan izan duena, eta ez da egit orain egiten duen, ero hor daukan, egiten zuena da piperrak erre, pipermorroak, udan, hau beti udan izateko pipermorroak erre, eta ur hori, atatzen duena ur hori hartu, iragazi, eta gero goma xantanakin gorputz pixkat eman. Osa, krematxu utzi, ez lodia, pixkat gorputz pixkat eman. Eta gero izaten, katilu batean, patata pure bat erdian, arrautza temperatura basuan, eta gero aldamenean ur hori, pipermorroan ur hori. Eta azkenean da, ahoan sartzen duzu, da izango zen, arrautza frijituak piperrekin eta patatakin jatea moduan, baina, bueno, buelta bat eman da horri, ez? Oso goxua. Ba, hau esan da, alde batetik, zorionenak, bainati, segi esan aurten proiektu ezberdinek izan ditula edo ikusiet, sarire bat jaso du, eguzkia edo posible da, hori da. Eta bestetik, lehen ez eta aurkeztu, baina bigarren errezeta, txipia izango dena, kasu hontan gaur, da arrautza uren pasatua. Arrautza prejitoa handiken jaten da, arrautza egosi jaten da, erruz, baina zer pasa da arrautze uren pasatukin, hoi, etxe askotako afarie izan den garaien. Bueno, nik hori bakarrik osatzeko olako bufeten baten, baina gure etxen ez dugu izan oituraik holan. Bagaizki. Ikusiko duzue gaur, etxen ze afarin datxeken arrautze ure pasatu batekin. Salda, barrura. Pipermorroan ura. Elixir. Bai. Barazkiak barrura. Eta esan duzu jaione, nahi izan ezkero, lapiko batean ere, danak egosten jarri eta ero birrindu, eta gure krema bat izango basa moduan ikia badago, ez? Berdin. Eta ez baldin baduzue olako robotik ere, hau, onako eltze batean jarri, eltze batean, eta bertan birrindu, baina, bueno, etxe atrastoz bete dautu nontan. Bai. Bueno, nik hemen ternua aipatu dugu lanean, ternuara, bakizu horra, arrantzan juten ziren euskaldunak, eta, egoera benetan, nik ezagutu duten jendian lanean itxasontzitan ibilitakoa, eta, hotza handia, itxaso oso arriskutsuak, jendeak bizia bertan galtzen zuen, eta, hori izan daiteke arrazoitako bat, gaur egun, arrantzara bintzat, inguru haietara, jente gazteak ez duela nahi joan, ez? Baina ni beste lan eskaintza batekin ator. Lan eskaintza baino lehen? Bota. Bi osagai. Hemen, honi erantzeko, barkatu. Tomate pasta edo tomate lehorra pastan. Bai, konzentratu edo, bai, hori da. Barrura. Eta hemen, barazki jalentzat izanik, edo esan den bezala, itxaski hori kentze aldera, azido urikoa, eta bar, itxaskin zaporea amateko hemen dauzkegu lanperna algak. Ikusiko duzen bezala, hauek merkatun daude, gaina Euskal Herrin ekoizten die eta aukera bada. Saiestu nahi duzuela, saiestu, baino benetan puntu berezi emango dio. Nik animatzen zaituztet alba duzu egunen batean lanperna alga horiek dastatzera. Zue begiak itxita izango bazen ikusten, hombre, tamainatik ez da lanperna bat. Baina zaporean ikusgarria da, ze lanperna itxasoa da, itxaso hauan sartzen moduan. Ni gutxi erantzi diote egizan, eta hauek egizan oso komodoak edo erosoak die gastronomien edo sukaldean erabiltzeko, gehien bat daudelako jada hidratatuta eta ontziratuta. Hala, brun. Brun, venga. Vale, eta erorri salda zeina da, barazkina? Bai. Vale.
Bueno, nik lan eskaintzarekin jarraitzen dut. Gustatuko litzaizuke esnatu eta Antartidan egotean, Leiotik Antartiako elurra ikustea? How many? 2.000 euro hile. Pinguinoak kondatzea besterik ez da. A ber, jendea behar dute, ara joan, eta, bueno, oinai die, hango fauna hango espeziak eta populazioa kontrolatu nahian da hori, gure 7. kontinentekoa, eta hortara joan behar da, bakarrik jakinin behar da zenbat zen, eta, bueno, 50 gradu 0 azpitik eta aguantatzen. Udan, 0 azpitik, 10 gradu itzen ditu. Ez da horren, ez dakit. Hori da bakarrik eskatzen dutena, eta 2.000 euro higiak. Zer? Animatu garzinak, Hombre, goia, familia eta holako kontuki, baina gaztia izan da, han gainera, 2.000 euro, Zehan ez dakin nun gastatuko itxusun zutiruak. Ez gero internetez etxera iritsi, eta 10.000 paketean etxe aurrian ez nik esango izu zertan gastatuko nituzken 2.000 euroak. Esan. Handi bueltan edo han bertan, hotzi jasateko, onako krema hidratatzaile eta ximurren aurkako aurkotzak intzigor, haze kastigue. Eramongo zendun zerbait eta jarri olako badaude, ez? Pasamontainaza olako batekin jarri, eta bestela norberak egiten du bat horrelakoa, eta tikta. Lierni, horra jumar zuetzako hori da, txak. Gainera, deskantzu, lasaitasunean, pelikulak ikusi, eta zenbatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ui, pinguino hori lau aldiz kontatu. Ez que, dara kantzeko gaina, klaro. Nik uste, zehar behiratu horrekin, botatzen nahi zaizun zehar behiratu horrekin, ez ez. Favorez, utzi 2 segundu, hau guzti hau birrindu arte. 2 segundu, 2. Bueno, listo, Gure krema, eina da, barazki krema, listo. Bai, hori ez, bota ieso... Esne gaina gehitu diot, gehien bat, azkarrago joateko, hobekiago joateko, eta hemen baino, hobekiago nasiko zaigulako esne gainaren zuri hori hemen. Interesatzen zaiguna da, bizkearen kolore laranja. Arratzitxo. Bai, itxaskik hartzen du, normale gainera, beti. Oso. Bo, eta hemen piper morroak eman dio. Apa. Hau, honako iragazki batetik pasatu dezakezu edo baetu dezakezu, baina tira, zuntza ere, premiakoa da. Bai, ondo etortzen da, normale. Eta... Oin berotu, eta berez jain inda, ez? Gero puntua, krematxu puntua, zer... Barazki salda gehiago gehituko diogu. Eta, bueno, irakin aldi txiki bat eman, eta listo. Oin jolaztea da. Hain erresa da, egitan. Gatzean ondu beharko da, hori bai. Guk, atal bat berreskuratze aldera, zenba denbora ez dugula hemos nacido para ver 11? Asko. Asko, ez? Bueno, ekarrizuk gaur albiste bat esango dela jendia. Obelisek esango zuen moda. Japonia rauek erotuta daude. Bueno, Japonian, hor dago Meiji Unibertsitatean, jendia gaztiak eta ikusi dute gatz asko hartzen omen dutela, eta janariei gatz gehiei botatzen omen dietela, eta gatza murriztu nahian txotx elektrikoak asmatu dituzte. Txotx elektriko hauek, hauan sartzean emate izutolako deskarga txiki bat, egiten duela da, ahora sartzen dituzun jakiaren zaporeak altzatu itxeizkizu. Orduan, gatza falta zaion sentsazio hori ero kendu egiten dizu. Gatzik gabe kozinatu alduzu, ero gatz gutxirekin, eta txotx hauekin hartu eta txik hauan sartu eta zapori altzatu egiten du denez, ez duzu gatzan beharrik sentitzen. Sentitzen, baino... Segi, bota gatza. Aitu. Txotxakin, baina esan dute goiarakin eta katiluekin ere sistema hori egin aldala. Oso, behon duela, egi esan, nik uste zehatz-mehatz Japonian txoriena ikusten dela, eta esango zuen. Ziorren eskue... Ez, kontua da, burua juten ari zaigula, eta lan emar zaiola jendiak, jende burua dauka bor, beti ideiakin ez da, eta bueno, agian ongo da jendia. Gero esan, arriskurik ez dauka, oso, ez pentsa hartu, eta ez da itolan hartzai elektrikoa ekutzia modu, kriston zaskada ematen dizula, ez. Pixkat, antza ematen du, eta horrek egiten duena da,
hauan sartzen duzun horren zaporeak altzatu. Baina zen nahi duzu esatea, nik, bitu, gatzakin hori lortzera ohitu naiz, eta bestea, ez da, gainazkenean, etxia beste kargagailua, beste entxufe bat gehiago. Zenba dauzkago etxian, ja gaur egun? Bizikleta elektrikoa kargatzeko zerbait, telefonoan dako, dena. Gauza da, egunen batean gatzak entzen badizute, eta hortik adibidez tentsioa erregulatzeko, mantentzeko edo komeriak ditun pertsonari badao, agian, berri hau notizia hau, bueno, oso ongi datorkio. Ez, jun behar da, badaukete? Mindfulnesseko klase batera. Karri, bueno, hau, lehenengo borbortxoak ateratzen hasi den hontan, beste 2 segundu eta listo. Jarri da borbor gu ikustean hor. Poesia, momentu batean, Listo. Ja? Bai. Eta hemen? Ez negaina. Gehiago gero estra, politietxeko? Bai, horixe. Eta hemen esan honi ere botalko geniola, aliolia. Bai, jarra gelditza. Baino plateran, behin plateran da honen, olako apaingarri gisa, edo, bai. Baita, ere, kenele forman, edo, bueno. Eta esan bezala hemen indezakezuena da, hau baetu edo iragazi. Finego aterako da gainatira. Gu gaur, zuntza behar duen hontan. Izugarria dena da, horrela ikusita nik esango nuke tomate saltza bat dela. Eta tomaterik ez dauka. Ez. Piperrak eta... Bueno, bai, kontzentratu baina zenbat zeugan, koiarakada bat? Bat eta erdi? Gehiago, ez? Eskas. Eta hala ere, ze kolorea hartu duen, eta texturatik eta holan, krematxu, tomate saltza bat. Pizza bat egiteko. Eta hemen apaintzeko nahi duzuen bezala. Kostroitxo batzuk. Hori be klasiko handi bat. Alioliarena ondo da, baina ogiak sekul ez du faiatu gaiona. Honako tipulina. Eta gero zuen esaten dena sormenak eraman zaitzatela, punturi goren edaino. Jak.